Eta esan duzu esnea bezaltzen zelduela. Bai, esnie bai. Eta nora edo non? Durungora, esnie. Zerain baten zinien? Astuen sartute kantinek, 2 euro, 3 euro, segun zenbat esne dauen, baina esnie urtaskuen barriz. Da parrokianuek, oine ez da bizi inorbe, baina honen amama durungon edu esnie partidu pisu baten, da bombardeuek por milagros ezauen harrapo. Handik urten, ez nian mundu urten handik, da juen San Agustinara astua hartzen, da ahetxie, da anegozinek danak gizien, danak bombardeuek harrapo gozan, danak. Jo, claro, zuke 6-7 urteko zendu zen, ez da? 6 urte. 6 urte. 6 urte orduen. Da zeren akordu edeko zu? Jo, nik akordue. Osketan egon gainen orduen, eskolan hasite. Orduen, bai, oina urte bidez da sartzen diez eskolan, baina orduen 5-6 urte barru esan eskola inorrak guten unberik. Osketan, harrapuzkun, osketan ginen eskolara zegenen, da Durungoko bombardeu eta Gernikakue, segiduen izin ziren, danak. Zu eskolan zauzela? Eskolan, osketan bai, da gure lagun bai, gure usokue, San Andreskue neska bat, antxe susteu bombardeu ez, da bai pien sartu zen, da ez erak giltzen, sustuaz hiltzen koitio ben. Eskolan bertan? Eskolan izan hil, baina susteu antxe bombardeu ez, dana dardari eta izin zen, bai, etxe mogidu izan itxipetan. Da sustu antxe sartu zen, sustu hartu ben, da odola galdu eta ez erak giltzen eski, puritan. Neskara non izan zen, neskatu, 6 urtegaz. Bai, akorduen ukun guztopa, atzo paso zan moruen. Gerri hasik jagon zan da, etorre ziren, sospresi izin zan dana da, etorre ziren abioiak eta bum, Gernikan da, etxe guztiz dardarak agote ziren orduen. Baizelago bombardeu izin zana, izin zan tristi izana. Dana, negarra zunbe guztiz jok eta etorre zanien profesorie, maistrie, ibarko izin zan. Da, ez negarrekin umiek, ez negarrekin paseko da, pazientzia amotan umieri danari, ibilizan, koitio ben.